Batzuetan, istorioak isilpean hasten dira. 1961ean, Gipuzkoan, 2 bizitza sortu ziren aldi berean. Famik deituriko enpresa bat, eta jaiotzetik izen horri lotuta egon zen haurtxo bat. Haurra Azpeitian hasi zen, Loiola begibistan eta tailerra beti eskura zuela. Enpresa hura denen ahotan zegoen, mahai inguruetan, bazkalostean, eguneroko solasaldietan. Eta haurra handitzen joan zen heinean, Famik ere hazten joan zen. Inoiz ez zuen pentsatu Samiken lana egingo zuenik, baina 16 urterekin jada, aitarekin joaten zen azoketara, bezeroak bisitatzera eta hegazkinak hartzera. Behatu egiten zuen, entzun, ikasi, eta mundu hura bere egiten hasi zen. 1980 urtean, 2 bideak gurutzatu eta Samik enpresako parte izatera pasa zen, koadernoa eskutan eta boligrafo nekaezin batekin errealitate bihurtuko ziren proiektuak eta ideiak idazten hasi zen. Agustin, bere bidelagun leiala ondoan zuela, urte luzez ibili zen, talde komertziala zuzentzen eta erabakiak, kilometroak eta adiskidetasuna partekatzen. Denborarekin ibilbide gehiago iritsi ziren, Portugal, Golf zuri zahar batean, Erresuma Batua, Frantzia, Italia, beti pegatinadun maleta bera lagun zuela, nondik zetorren inorka az ez ezan. Baina istorio on guztietan bezala, etzen dena xamurra izan, une gogorrak ere iritsi ziren, presioak eta zalantzak, eta urteetan eraikitakoa kolokan jarri zen. Baina sustraiak sendoak ziren, eta 2001ean Samik etxera itzuli zen, hazten jarraituz. Filial berriak, produktu gehiago, teknologia berriak, eta gure protagonistak jendea elkartzen jarraitu zuen, beti ardokopa baten inguruan eta solasaldi pausatu batean. Gaur, partekatutako istorioak 65 urte batzen ditu, 200 pertsona, 2000 produktu baino gehiago, 11 filial, bide horrek erakusten du zein garrantzitsua den entzutea, gertu egotea eta aniztasuna kudeatzen jakitea. Eta denborak aurrera dihardu, baina oroitzapenak ere itzultzen ditu. Hein galdu zen erloju hura, aurten omenaldi bihurtuta agertu den bezala. Denborak arrastoak uzten ditu, bai, baina baita ondarea ere, eta ondare horrek jarraipena du. Gure protagonista Xabierrek agur esaten du, baina inoiz amaierarik ez duten istorioek bezala, gureak ere aurrera jarraitzen du. Orain, ideiak, ametsak eta bideak esku berrietara pasatzen dira, bere alaba Maialenen eskuetara. Eskerrik asko, Xabier.